guketzen duguna da, WordPress txiki bat sortu genduan, beste software ateratzen dugu, baina azkenean hori da, zerbitzari bat, interneten eguana, software libre batekin eta pertsona multzo bat, batzuk kazetariak beste batzuk ez, hasi ginean horlanean eta informazioa saleratzen, Euskal Herriko gizarte mugimenduen inguruko informazioa, hori argitzia, gu ez gara enpresa bat, ez da gutxiago ere, ez dago publizitaterik, Google eta beste edabide publizitateari esker bizi dira, guk ez dugu publizitaterik eta ez dugu nahi. Edabide independente bat nahi dugu izan, eta guk jorratzen duzen edukizentzako independentzia hori beharrezkoa da, ez? Bueno, zer ez dago, informazioa azkearen onurak eta erronkak ipiniotzat izena nire itzaldezari, eta nik uste dut garrantzitsua da argitzia, nire ikuspuntutik bintzat, desberdintasuna informazioa azkea eta informaziorako sarrera azkearen artean. Azkenean, eitb.comen .tu-en edukiko zuen inbeste eduki, eta inbeste berrian eta inbeste eduki eduko zuez, baina horrek daude copyrighta. Eta nahiz eta gainako, ondo azaldu da ben, eta zelan edabide batez be edabide publikoek badauken behar moral bat edukizak publikoak benetan libreak edo azkeak bihurtzeko egizezan ez da hola. EITB-ko edukuzia copyrighta dauk. Zuek Conquistador del Fin del Mundoko bideo bat hartzen baduzue, ezin jozue saleratu, ezin jozue zuen blogian ipini, ze legez kontrako zeo zerretzen egon zindien. Badaoz, lizentzia mota batzuk, lizentzia azkeak, Creative Commons lizentziak eta copyleft eta horredanak azaldukoraz gitxi gora bera gainetik, baina zuek ulertzia, zuek informazio hori eskuratzeko askatasun eukitziak ez da esan nahi eduki hori azkea. Eta nik egun goten nintzaldeza, hain daoz gauza asko barbatzeko egon gonaz beti informazio azkearen barruan, zuek eskuratu da duzuen informazio guzti horretatik, informazio azkea dana engot behar bat. Orduan, edabide, zuek ezagutzen duzuen edabide gehienek ez da informazio azkea zabaltzen, orduan nik horrek ez dira zikutu. Googleen erlojuak erabiltzen genduzan, eta agenda bat ere ematen genduan, eta telefonoaz hasi ginean, argazki kamera bat, ontanatako argazki kamaria, irratizia, MP3, MP4, bideoa, dana aparagailu baten. Eta hori da tendentzia, baina aparagailu horrek izten gaitxuek nahi duguna etxen. Gure askatasuna mantentzen izten gaitxuek. Kasu batzutan ez. Eta nik aipatu nahi dut, iPhone, iPad, jentiak zelako arro erabiltzen da ben. Jakin behar duzue, horretako zera kriston abantaiak, baina badaukela alde ilun bat bai. Eta informazio aldetik harinaz. Adibidez, formatu estandarrak batzutan ez da bezbeteten, eta ez da bezbeteten eta ez da bezbeteko. Hor erabiltzen duzuen programak, batzuk asko ez dira libriak, eta bertan programa horrek sartzeko enpresa batek kontrolatzen da, Applek, kasu honetan. Zuen baduzue, ez dakiz formatu ireki erabili gertatu lehike enpresa horrek ez nahi izatea eta ez ustia zure ordenagailuan zure duzun programa erabiltzen. Nahiz da legala izan, nahiz da ordaindu, berak ez da nahi ezin zure hori erabili. Hori kristona kasua da. Kindleen kasuan, hau da e-book bat, e-book, ni nahi dut azaldu, e-book da electronic book, ez da bardina edukia eta edukiontzia. Nire ustez, liburu digital bat eta liburu elektroniko bat ez dira bardina. Ze liburu elektronikoa da elektronikarekin egindako zerbait, aparagailua. Baina liburu digitala da PDF bat edo edan adalako EPUB formatuan edo ez da formatutan dagoen fitxategi bat. Horrek ez behar da nahiko neuke. Kindelek zerretzen da. Kindelek entzabena da, zuk egin aldozuz liburuak erosi eta bertan ikusi, elkarrek badaukoz beste e-book batzuk, eta Kindelek egin izan zen, zentiak eroste bazan liburuak, eta konturatu zerian arazoak eukela liburu pare bateaz. George Orwellen 1984 liburuak, kasualitatea,
eta beste bat, ez? Eta zei hemen, erabiltzaileen ordenagailuetatik kendu. Ze, klaro, eurak dauke kontrola, softwarea, hardwarea eta dana. Eta, gertatu jakon, ikasle bati adibidez, egon zan ikasketetarako lan bat etxen eta apertamena puntiak ipintzen eta azpimarratzen eta pila gauza etxen, eta kindelek ezabatu ban munduko ordenagailu guztietatik liburu hori. Alda belako, bale? Eta hori, nahiz eta zuk ordaindu, kontrolatu zinean, lizentzia arazo batzuk ikusi bezen, eta hor kriston polemika sortu zen, ez? Baina, gero barriro hemen, hartu hemen eta, estatu batuarra bakizu zelakoa dira zen, batzuk oso kontserbadoreak dira, eta liburu erotiko batzuk, ez dakize, ikuspuntutik edo esan egokizia, eta hartu eta ezabatu debezen ordenagailu guztietatik. Nahiz eta zuk ordaindu gauza guztiz legal bat. Eta, karo, kontrola galtzen da oso edukizetatik, zuk liburu bat daukazu zure karpetan, hori ez dutzuen joken duko, itzean daukazu. Baina, zure ordenagailuan dagoen fitxategi bat ezabatu aldotzu. Instituzio publikoek daukezen gordailuak, informazio liburuarekin, eta gero herritarren gordailuak. Wikipedia ziur nago ezagutzen duzuela, badaukoz azpiproiektu asko, eta testuak eta idazteaz aparte, irudiak eta bideo guztiak Commons subproiektu horretan dagoz, eta hor dagoz, pilo bat eduki libre, eta tailerrean bilatuko informazioa eta ikusiko zuezenan, informazio libre asko daun euskaraz gaur egun. Eta nahiz dago egongo da, hori argi. Klasikoen gordailua dauz, hainbeste 500 liburu inguru, klasikoekin. Hauek dauz, ustiapen eskubideak iraungita dauz. Hau da, copyrighta iraungi da, amaitxu da, kadukata dago, eta eduki guzti horiek librea bihurtzen dira. Argazkiak.org, enpresa batek egiten dagoen Flickr moduko bat, eduki libreak gordetzeko, nire Euskal Herria, gure webgunean argitaratzen dira zen bideo, argazki eta testu guztiak, dana dauke copyleft lizentzia, klik, noan argazki buru, eta beste dagoz, bale? Eta gero, ja, saltotzen dugu, mundu mailara. Hemen ipiniako nema zen, 200 transparentzia, eta ez dago zentzurik, ez? Baina, zuek jakitzia, noski, dagozela pilo leku eduki libreekin. Normalian, berezitzen dira, gaika, ez? Flickr da argazkientzako, Flickrren zuek erabiltzen badozue, lehen itzitako lizentzia copyright da, baina aukeratu aldozue ez. Creative Commons ezberdin. Eta nik animatzen zaitxuet horrek erabiltzera. Zergatik? Zer nik adibidez, garan idazten eman neukan nintza kazetariz da, eta neukan artxiboetara sartzeko aukeraik. Baina bihar neban lizentzia bat, eta nahez hasiko kontaktuan ipintzen ez da Finlandiako tipo bat ezak ez argazki gustatzen jaterako. Zer normalian bezperan etxen ebazan artikulua, zuek lehenko zuez, fijo. Orduan, karo, nik Creative Commons lizentzia bat aukeratzen badot, ez dutzat eskatu behar baimen hori. Zer baimen hori imonda daukot, bai hori aurretiaz imonda dago. Orduan daukozu aukeria, zuek igoten zuen argazkizak, beste, zabalkundea gehiago aukitzeko. Zer, azkanean, copyright imintzen bozue, ez da diru bitxio irabaziko zuela. Ez que ez dozue, diru bardinen irabaziko zue, 0. Baina zuen lana gitxio aukiziko da, ez? Eta beste bat, ez? Jamendu adibidez, musika piloa dago. Eta hori erabiltzea, musika libre piloa dago. Eta hori nahi duten behar bai, PIP zarei buruz. Labur. Ez da egiten bora zelan nabien, txarto segutik, txapa zan da. PIP zariak apurtzen dabe, informazioa interneten argitaratzeko modua. Lehen Bizentek aipatu dago zelan internet sortu zanean, izan ordenagailu guztiak izatia informazio igortzaileak. Hori ez da holan, azkanean gure etxian, normalian, informazioa hartu bakarrik etxen dugu, edo igotzen badugu zerbitzari zehatz batera igotzen dugu, baina PIP zariak hori apurtzen da. PIP zare baten, PIP zare bat da ordenagailuen zare bat, baina ordenagailu heterogeneoak. Guk, adibidez, amengo argazkizak edo hitzaldi hau grabatzen badugu, eta ez daukogu
bueno, fitxategiak okupatzen badau 200 mega, ezin jogu nora igoko, ez dauko nun igo, bale? Edo Google Bideora ioten badugu, limitazioa dauko, YouTubera ioten badugu, igual ion aldugu, baina copyrighta bakarrik egin aldotzau, eta ganera, kasu askotan zentzura egin albaitxue, ulertu behar duzue, zuek igual informazio polemikorik ez duzu erabiltzen, baina manifestazio bat daola, ez dakize arazo daola unibertsitatean, zuen auzoan eta bar, indimediako erabiltzaileak eta arazo hori ikutzen dabe. Edo, edabideek ez dut zuela kasurik etxen, eta ez dira zela etorriko zeure prentza horrekora, ez da bela ezer argitaratuko zure arazoari buruz, ze edabideak, azkanean, kontrolata dagoz, beste pertsona batzuk altxik, ez? Eta interneten ideia da hori, jente guztia dala igortzailea edo potentzialki izan alda. PIP sare baten, zuek etxen duzuna da, zuek badakizu Bilboko plaza barrezian, domeka goizetan jentia joten dela eta trukaketa bat etxen dabe, kromo eta ez dakiz argazki eta liburuak eta gauza guztiak, PIP sare bat da hori. Zuk bideo bat hartzen baduzu, El Conquistador del Fin del Mundo hartzen baduzu eitb.tv-tik, eta ikotzen baduzu zure blogera edo youtubera, zuek legez kanpoko zerbait etxen zauz. Bale? Nire ustez, entitate publiko bat ez da ziko zure atzetik. Badago mugimendu bat, esan da dena, hau guk ordaindu dugu, nahiz eta erakunde publikoek ez ipini lizentzia librerik, anti-copyright. Hau publikoa da eta edonok erabilia da. Arezkoa dauko zuen, gero zuen atzetizoteko, baina da modu bat bultzatzeko medio horrek aldatzeko txipa eta esateko, Creative Commons ipiniko zau, ze azkanean ez dago zentzurik copyright ipintzia.